Azken asteotan, Valentziako Pikasen espetxea zorigaitzeko notizien iturri izan dugu. Oraintxe entzun ditugun bertsoek, ondo baino hobeto adierazi dizkigute, izar txikiak, bere amak eta familiak pairatu dutena eta pairatzen ari direna. Gehiegikeria matxistaren erruz, baina baita ere dispertsioaren ondorioengatik. Justu izar bere aitak larriki zauritu zuenean, Olatz bere ama Sararekin zegoen. Erditzeko bezperetako kezka eta beldurrei bere kidearen zoritxarra gehitu zitzaion. Giro horretan iritsi zen erietxera urtarrilaren 18an eta 19an goizeko 7 aldera umea beso artean hartu zuelarik baretu zitzaizkion azken egunetako tentsioak. Mari Carmen bidean zen ordurako, goizean goiz atera baitzen Usurbiltik alabaren ondoan izateko asmoarekin. Arratsaldeko 4 aldera iritsi eta ezagutu zuen bere biloba xua. Dagoeneko oso nekatua eta gaitzaren lehen sintomak sentitzen zituen. Larun batean, eutsi ezinik, Olatzek berak behartu zuen erietxeko larrialdietara joatera. Eta han ingresatu zuten pneumonia jota egoera larrian. Olatz eta xua Pikasentera eraman zituzten astelenean. Patxik berriz, Fonkalenten segitzen du, oraindik ez baitute bere alaba ezagutzeko trasladatu. Unibertso lazgarri horretan bada ere, aurraren jaiotzarekin ahal bezala gozatzen izan behar zutenak, Mari Carmen burutik kendu ezinik daude orain. Hau da egoera tamalgarria. Mari Carmen hemen ere gaixotu zitekeen jakina, baina kontua da bere alaba dispertsatua izan ez balute, hemengo erietxean zainduko zutela. Bere familia eta lagunak alboan izango zituela. Valentziako erietxean zaintza oso ona duen arren, handago, etxetik 600 kilometrotara, eta bere hurbilekoek urruntasunak dakarren zama gehitua jasan behar dute. Urteetan salatzen ari garen dispertsioaren beste ondorio latza da hau guztia. Senideak ere gordinki kolpatzen dituena. Gaurko ekitaldi honetan, berriro ere, ozen salatuko dugu Madrilek eta Parisek daramaten mendekuzko espetxe politika. Presoak ez ezik haien senideak zigortzea helburu duena. Bide batez, Olatz, Patxi eta beren senidei gure animo indartsuenak helaraziko dizkiegu. Eta nola ez, gora bera gogorragoen gainetik xuari ongi etorria emango diogu. Horretarako, horko maietan dauden postaltxoetan, zuen mezuak eta maitasuna adieraztera gomitzatzen zaituztegu. Nahi baduzue, bertan dagoen kutxan utzi, idatzitakoa eta gu arduratuko gera bidaltzeaz. Bestalde, helbideak ere baditu zehor, etxean nahi badezute idatzi. Eta alboan, baduzu ere